Izan asko izan ditugu, eta gainera nahiko xelebreak gara hemen. Alde batetik, etorri zitzaigun Casimiro izeneko pertsona bat, garbigunera, eta Traperosetik etorri ziren Traperos de Maus, beraiek jasotzen dizkigute bereziak diren hondakinak. Eta Casimiro eskeleto bat zen zientzia klase bateko eskeletoa. Argazki bat egin zuten Casimirorekin. Eta bai, horrekin parrez ibili ginen, ze hori, neko pose xelebrea. Auzo konposta egiten ari ginela, hemen sakanan, bazegoen bat, jende asko erabiltzen zuena, eta temperatura altua hartzen zuena, 70 gradutan egoten zen normalean, eta hoi asko bat sukaldatu genuen barruan, subit estiloan, bai, elkartean jan genuen. Baina ere esango dut ez dela gomendagarria, kontutan hartzeko segurtasun aldetik, eta gure kasuan bai neurri asko hartu genituela, ziurtatzeko segurua zela, baina bai, eta goxoa zegoen. Eta nik uste dut zerbait erakusten duena benetan banatu egiten direla hondakinak. Behin Irurtzundik herritar batek deitu zigun, esanez nahi gabe kontenedore urdinean bota zuela kotxeko giltza. Eta esan genion, beira, gure kasuan papera hemen deskargatzen dugu, hemen enpaketatzen dugu, eta esan genion, hemen daukagu deskargan, baldin baduzu etorri zen, eta aurkitu zuen giltza. Bai, nik uste dut berak ere ezin zuela sinistu, baina bai.